Bueno, nabai da ya, amaikak eta laurden, hau jendez lepo. A ber, guapetonak, zuek euskaldunak altzarete? Bai. Bai, eman bulta. Hola xen, lanian, Bai, apur batian. eta gaur lanian musu truk, ezta? Bai. Euskararen alde, ikastaroaren alde. Bai. Bueno, proposamena, nahi zo diru pixar bat irabazi nirekin? Venga, vale. Ah, Bai. jakin gabe zehazki zer. Hombre, Ahora- oso gaizki daude gauzak. Pues mira, jakin gabe, bost baietz? Bai. Venga, bost baietz. Azalpenak gero. Vale. Bai emakume ausarta, zehazki jakin gabe zer den hau, taka, baiezkoa. Hombre, Eta Julen Jantzi tartian. Eta nirekin normalian gauza honik ez. bueno, Baina horreko honetan bai. Horreko honetan bai. Izena? Ainhoa. Ainhoa, karri rimuzu, daga. Oso ondo, Ainhoa zertza, bertakoa? Zestaukua, baina bai. Eta antolakuntzan eta hemen laguntzen. Ikastolakoa beti. Hemen, hemen ikasi zenuen? Bai, hemen ikasi nun, da aurten batorri naiz laguntzera ibilaldian. Eta asko ikasi heltzen nuen hemen. Bueno, apurtu bat. Apurtxo bat, bai dezagut. Denbora, zein herrialderekin lotuta daude tulipanak. Vale, Holanda. Bai? Bai. Denbora, 6 segundo besterik ez, tulipanak eta Holanda, zuzena, oso ondo. Ondo hasi dugu, venga, 20 euro, hola txez. Ez da gaizki, azteko eta etorla da dinamika, denbora Vale. guztian. Agortu dituzu 6 segundo. Badago ja, jende hemen, Bai, badago giroa. Joder, eta zenbat lagun ikusten. espero duzu, 1.000 do? Ba, ez dakit, ez dakit. Ez dakizu. Nik trafikoa kontrolatzen dut. Hori galdu berga, trafiko kontrolatzen eta? Bai, egon nintzen trafikoa eta tren txutxu bat dago. Da horran umeekin, da trafikoarekin. Venga, denbora, nola deitzen da autoz talka egitean puzten den segurtasun gailua. Vale. Venga, azkar, bai, nahiztuna. Hau ez da bat ere zaila, ez? A ver, nola Talk deitzen egiten da? dugunean, autoa volantetik eta buskatzen zeateratzen da. denean Volantetik, entzuteko? alboko, lekutik. Autoa buskatzen den, gurpuria buskatzen denean. Pelikula bat egin zuten izen horrekin. Gato. Fijo. Vale, Vale, Bota, gato edo gatua, talk egiten duzunean, taika egiten duzunean. gailu bat martxan jartzen da, zein da gailuri? Taika egiten duzunean. Segurtasun gailua, bai. Vale. Puzten da segurtasun gailua. Katua da kotxe igotzeko. A ver, taika egiten duzunean, gailu bat jartzen martzen da kotxean. Taika egiten duzunean, airbag. Vale. Jo que sé. Venga. Airbaga. Airbag. Denbora! Aizu, azkarra zea, Bueno. Minutu bat eta 6 segundo. Talk egin duzunean, volantetik adiz zeateatzen da. Airbaga. Segurtasun gailua, Ah, bai. airbaga, Bai. ba hori da zuzena, airbag, oso ondo. Gaina izen horrekin pelikula bat intzute. Bai. Airbag pelikula, ez zenuen ikusi? Carlos Aginan hortxe aktore modun eta saltzen zen eta, ez? Bueno, ba, airbaga kostata, baina bertzego euro, 40 momentu. Vale. Katua, baina ze galdetu dizu, katua erantzuteko. Jo, ba, ez dakit. Katua da Ja, kotxea igotzeko gailua. Ez segurtasun, bueno, ba ondo dago, ze minuto bat asei, bi galdera, ondo zoaz, 40 euro, martxa horretan zetu ezkero, bueno, ondo bokatuko zu behitza. Bea, jara izagon, denbora, zein hiriburutan dago Mendizorrotza auzoa? Vale. Zein hiriburutan dago Mendizorrotza auzoa? Herrian dago. Mendizorrotza, Gasteizen dago. Vale. Gasteiz. Gasteiz, denbora, minutu bat eta 20 segundu. Mendizorrotza, hori galdetu bartzo? Ba, ez dakit. Ni bakarrik bizkaiko gauzak. Ba bai, oso ondo, Gasteizen dago. Mendizorrotza, auzoa, futbol zelaia Mendizorrotza. Alabez taldeak eta jokatzen duen futbol zelaia. Dena da Mendizorrotza. Vale. Venga, bertzo gai euro. 60, venga, jarrai dezagun. Bueno, ondo izte pasatzen? Bai, Gusta, oso ondo, bai. Eta Eta gainera itua irabatzen, Eta zein modu erresian gainera, Bai. Amiga. Eta ondo iztea, jarrai dezagun, denbora. Ze siglarekin ezagutzen dugu alfabetatze euskalduntze koordinakundea. A ver, nola? Alfabetatze euskalduntze koordinakundea. Vale. Venga, ze siglarekin ezagutzen dugu Vale. alfabetatze euskalduntze koordinakundea. Euskara ikasteko lekoa proposa. Pilar, Edo lesakara joan, alfabetatze erakundea. berteko barnetik aparte hartu, matxi meltzenean, adibidez. Edo honetan. Ez dakit, zu No, lesakari bardo publizia pixkat. Irudien. Aeka, ba... A ver. Vale. Aeka, esan dira. Aika bai, denbora. 2 eta 19. Zure erantzuna da AEK. Bai.
Zalantzarik gabe edo izen bat baina baiago Bueno, mandizute? zalantzarekin, baina, bueno, hori Bai, ze zalantza ber, AEK AEK eta ABE. eta ABE. Bueno, alfabetatze, euskalduntze, koordinakundea, AEK, ez? AEK, ezta? Bai. Bai, AEK, oso ondo, zuzen! Txalo bat. Etxe bertan, bertso bai du, oi ba! Zaindu beso hori, Zaindu beso hori. Gerkazko. Bueno, bita meretzi, zenbat euro ja? Ba, ez dakit. Irurogei edo igual lau ja, ez? A ber, Bat, bi, iru, Eta lau. joder, 80 euro, zenbat urte dituzu? Ema sortzi? 18 urte? Ba. Gazte, zuzea, chica hasp. Jovenak que sobradamente preparada, esaten dena, ez da? Bai, bueno. Oainikan ikasten zabiltza? Bueno, unibertsitatean. Bai, eta zeitza ikasten? Kimikak. Hombre, kimika. Agur bat kimikari guztiei. Olako galderak izaten dia. A ber, urrengoa ez da. Nun entrenatzen du Athletic futbol taldeak? Lezaman. Bai? Bai. Denbora. Ez que, galdera hogin, bizkaitar bati, nun entrenatzen duen Athleticek. Hombre, ez Baina, bai, lezaman, noski, bai, oso ondo, Venga, bertze bai euro. Jack. Eskerrik asko. Jiji, jajajaja, 1 euro ja. Zeinen arras. Jo, ba, bai. Oso erraza. Eta zuk pentsatzen zeuden Julan Jantzi zela zirikatzaile bat, gaizto bat, ez da gizer. Bueno, beste. Bueno, pixka bat pentsatzen zenuen? Hombre, pizka bat. Baina oso guapua. Joder, jarri mucho de cabezot. Hola inleke lana, Eskerrik asko, baina piroporrekin izan dut barkatuko. Venga, denbora. Zein sorginek jartzen zituen bi argizari beltz. Bi argizari beltz? Bai, zein sorginek jartzen zituen bi argizari beltz. Oie, barkatu, usteres badakizu? Bai. Vale, zein sorgin jartzen zituen bi argizari beltz? Bi argizari beltz? Bai. Badakizu? Vale, eskerrik asko. Honek esaten zuk, que te pongo do vela negra. Vale, ze sorgin jarri zituen bi argizari beltz? Bai, bi argizari beltz. Bi sorgin Que batek te pongo do vela negra. Badakizu nortzean, ala? Idarik bez, vale, eskerrik asko. Badakizu zein sorgin jarri zituen bi argizari beltz? Idarik bez, vale, eskerrik asko. Zein? Sorgin jarri zituen bi argizari beltz. Sorgina pirulina. Vale, eskerrik asko. Vale, sorgina pirulina. Denbora. Sorgina pirulina da ratza gainean. Ipurdia zikina txapela buruan. Bueno, baina sorgina pirulinak jartzen zituen bi argizari beltz. Ba, nire izan dut. Bera, entzun, Te voy a poner do vela negra. Ah, la bruja Lola. Bai! Lola zen, esto es mato gaixua, zi barrio. Venga, 20 euro, taka. Bueno, ba, lauta 6. Vale. Denbora puska galdu duzu. Bai. Eta zer monjandia eta, konten dago? Bai, nik uste dut, bai, Horra ari dia horre ixten ezin barote hor. Ba, ez dakit, hor paiesuak egongo dira. Paiesuak, hau zegune da, jateko da? Ez, irrian lagunak ba umentzako. Umentzako, hombre, umentzateneko dugu gure ume espiritu hori, Venga, denbora, zein herrialdetakoa da jatorriz yoga? Yoga. Yoga. Vale. Idoia, badakizu zein herrialdetakoa da jatorria yoga? Japon, Txina edo... Yoga? Vale, Japon. Zuk uste dutzu baiet? Vale. Bota! Japon, bai? Bai. Denbora, jarri betxe. Vale. Japon. Ez dakit. Bakit asiarrak direla, baina... Bai, baina zer galdetu dut? Karate, yoga. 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 Ez dakit. Meditatzeko eta... Ez dakit, txitzaterra, japoniarra... Pentsau, yoga zekin lotzen duzu? Yoga, irudi bat. Ba, txinatar batekin. Txinatar batekin? Ez dakit, Txinar? Ez duzu lotzen indiarekin? Habaneras. Yoga, claro, India zen erantzun zuzena. Beraz, oker, India. Bueno, Mira, zola ikaratzen dira menkaparak eta. Bueno, ba, lauta berrogeita bi. Orduan, yoga, nungoa da? Indiakoa. Indiakoa. Oso gauza, osasungarria, interesgarria, geure burua, geure gorputza kontrolatzeko, eta egin duzu nozpait? Ez. Ez? Eloia jokatzen dut. Ba, nozpait ere aserratzen baduran, arnaz hartu, lasai herrienta. Hale?
Bea, jara izagon, demora. Nungo zezen plaza da Vistalegre. Vistalegre. Vistalegre, ole. Nungo zezen plaza da. Hori badakit, Lauta berreita mar. Venga, mar segundu, venga. Euskeraz? Bueno, euskeraz bakizu? Vale, Vistalegre plaza nongoa da? Lehian ari, Bilbokoa. Bilbokoa, bai. Bueno, barruan, bai, osta, 5 minutu, osta, eta niz, Bueno, Vistalegre nungoa da, Bilbokoa. seguro? Bai hori izan diate. Nos pater izan duzera bertako zezen plazan edo? Ez zezenak horiek ez ezkitu. Bueno, Vistalegre, Vistalai, Bilbo bai ala ez. Bai, Bilbo da, Vistalegre, Bilbon dago oso ondo, Txalo bat. Hemengo bullarekin, ez da ezer entzuten. Normal. Venga, 20 euro. Vale, eskerrik asko. Ja galdera eginda, ja 5 Bai. minutuak agortuta. Zenba diru? Atera. Ba, ber. Atera koska. A ber, hortzi koska, ber. Bat, Larogei. bi, hiru, 80 euro. Gehiago, birutu Patrikan. 80 euro. Bai, larogei. Ez dago gehiago ordon, ez? Ez. Bueno, ez dago izki, Jode, oso ondo. Eta gaina ondo pasa duzu, Ondore, oso ondo, kirol pixka bai. bat egin ere, 80 euro, Vale. baina, Bai esan. badago beste zati bat hemen. Vale. Ausartazea, ikusi dut, zehazi jakin gabai zartzen hau, tarrando baiet, ba, nahizu, kantita hau bikoiztu. Eta zer egin 80 euro irabazi beharrean, 160 irabazi. Proba bat, froga bat. Baina noski, ez pauzu gainditzen, Ezer. ezer, eta bikoitzala ezer, edo horrekin gerau. Geratzen naiz diruarekin. Baina emakumia. Ba, nire ama behar du dirua, da lagundu behar diot. Ba, baina 160ekin laguntzen alduzu gehiago. Eta ezer erabaten badiot. Bueno, ba, duela 10 minutu bezala. Eta imitaten dian dela lagunei. Bueno, ama lagundu edo lagunak lagundu. Biei. Biei. Lagunei bakalimotxo batzuk da ondo. Vale, orduan 80ekin geratzen Bai, zea. la geratzen Duzu naiz. arriskurik hartu nahi? Ez. Bueno, ba, 80 euro, zorionak, genua. Eskerrik asko. Oso neska jatorra, ondo pesatu talarekin. Bost Bost bai.